Naiz irratian, bigarren kafea. Ostirala iritsi da eta azaroare laister amaituko da, aste hau laister amaituko den bezala. Badatoz Gabona. Bueno, berriro, Gabonekin, ai ama. A ber, abendua iritsi arte, ez, abenduaren 15 iritsi arte, ezin duzu berriz hitz hori aipatu. Ez, enau ados. Osea, hoi 10 egun baino gehiago dia. Claro, 10 egun falta dira Gabonetako. Osea, abendurako. Bueno, ea zentratzen garen. Azaroak 20, Ze data da hau, azaroak 20, efemerideak errepasatzen egon naiz, eta denok argi dakigu zein da potentena gaur azaroak 20, ez, historian? Azaroak 20, bueno, Francisco aipatu beharko dugu, ez da? Ai, gure Pako! Ba hoixe, Francisco, gure Pako, zuen baimenarekin gaurko saioa, ni bihotz-bihotzez Pakori omenez egin nahiko nuke. Azaroak 20, mila esker utzi diguzun ondareagatik. Gora gure Pako. Nola gure Pako? Bai, noski, gure Pako Ibáñez Gorostidi, Pako Ibáñez kantautorea. 86 urte betetzen ditu gaur justu azaroak 20. Kantari eta musikari ezaguna handienetako bat, Pako Ibáñez. Naiz eta Mediterraneo aldean jaioa izan, txikitan Euskal Herria bizi izan zen, adunan zehazki. Erbestean urte asko egin du, bereziki Parisen 14 urte zituela, ara joan baitzen bizitzera. Orduan Paristik datorren artista bada. Artista buska. Lotura biztan. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Espainiako poeta handien poemak musikatu izan ditu Lorca, Góngora, Cernuda, Alberti. Euskal kantuen bertsioak ere argitaratu izan ditu eta Euskal Herriko musikariekin lotura estua izan zuen izan du beti. 1989 Imanol Larzabal, Josean Goikoetxea, Joserra Senperena eta Txema Garcés musikarien laguntzaz osatutako oroitzen diskoa kaleratu zuen. Disko horretan, umetan adunako apakintza baserrian emandako urteetan ikasitako eta abestutako euskal kantuak bildu zituen. Kodan zure soa zeriotza, gorlo gabe aladura zaren gisa, goiz nabarretik gauera alboan dugun, oidura zentzu gabe bat bailitzan. Euskeraz ahoskatzen du Euskaldun askok ez bezala, Bai. Bere amarentzea, baizu gaur Euskaraldi hasten da gaur, ez da? Bai. Erronka bat. Bida, nik aspaldien egon naiz bilatzen abesti bat Pakorena euskeraz, el lobito bueno, eta inoiz ez aurkitze. Agian, aitzaki horrekin, Pako Ibáñez omentzeko, zergatik ez dugu Jose Agustín de Goitisoloren el lobito buenoren euskal bertsioa egiten, animatzen? Nik horratzen gitarra bat ikusten dut, Inigo? Nik beti bezala zuen erronkak onartu egin behar, noski. Venga, goazen abestea! Zer? Ze desmadre da hau. Saioa hasiera eman barko diogu, eta gero egingo dugu abestiana. Lehenengo etxeko lanak, eta gero jolasa. Bale, amatxo. Bai, amatxo, bai. Eskerrako estirala den. Euskaraldia aipatu duzuela, baldakizue aurten ikaldia ere ospatuko dela, Euskaraldiarekin batera, itanoa sustatzeko ariketa. Bazekinet, bai. Hasi da. Ai, bueno, vale. Zeatik ez dugu, zeatik ez dineu ikaz egiten. Ni kontrolatzeu piba, ikaz, Nafarroan bezala den, ikarekin bukatzen diren hitza, la sillika, la mesika, la jotika, ika, ez? Mai, oso txarra izan dekori, baina tira, behira ziritsi zaigun Euskaraldia dela eta urruneko lurretatik. Kaixo, torten poltrona palasua naiz, eta euskera maite dut. Laizter izango naiz zuekin, muso pilo bat. Ze ona. Aupatu Turtel, eta gainera egia da, Laizter izango da gurekin. Urrengo asteburuan Euskal Herrira dator Turtel Poltrona Payaso Sin Fronteraseko sortzailea. Itzordu galdu ezina apunta hau. Ze ona. Bai. Efemeridekin jarraituz, ez dut uste euskera dakienik, baina gaurko egunez Lourdes Hernández jaio zen. Russian Red ez izenez ezagunagoa. Abeslari eta konpositorea da, indie eta folk egiten dituena.
Tell me what it is in fact. Baina Euskal Herriarekin lotura estua izan du ez? Baina ez zitu aipatu. Bale. Oso lotura estuen zalea gara, izu. Eta Joe Biden gaurko egunez jaio zen. Epa, Trumpek zuri onduko altzuen. Bai, eta bakizu ez eren erantzun dio Bidenek. Ui, a ber. Maitea Zuba izarela errekea Ozen esaten duzunean Hore mai! Tramzoaz popatik hartzera Berriro? Jackson Zeona. Gaurko egunez Adele abeslariak 25 izeneko diskoa kaleratu zuen. Buah, super oroitzapen honak ekartzen dizkit gogora diskonek. Disko honen azalarekin ateran duen argazki bati esker Elkar argitaletxearen zozketa bat irabazi nun. 8 urte zinitun edo? Eta opariren bat eman zizuen? Bai, la polla rekozen viniloak. Salve. Tira, Adelen abesti bat egin nintzen prestatzen, baina gian lapoiaren zerbait jarri beharko genuke, ez? Ez, jarri Adele giroa pixkat goxatzeko. Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. Bueno, eta gaur aurren eskubideen nazioarteko eguna da. Gaurko egunez ospatzen da 1900 eta 89ko azaroaren 20an sinatu baitzen aurren eskubidei buruzko konbentzioa. Han agertzen da idatzita, aurraren babesak eta garapenak baino lehentasun handiago duen kausarik ez dago. Aurraren mende dauden nazio guztien biziraupena, egonkortasuna eta aurrerapena, eta berez, giza zibilizazioa. Ba, ez dakit hau elkarri helarazi dioten, ze joan da aur bat Adeleren portadarekin saria bat irabazita, eta la polla rekorsen vinilo bat oparitu diote aur bati. Elitzan aur bat! Aurrak frisbeekin jokatu nahi zuen vinilo ura zertzan ulertu gabe. Elitzan aur bat, Los enanitos buenos. Bueno, ba, ondo da, aurraren nazioarteko eguna, nola ospatuko dugu, ba? Ba, hombre, umei asko gustatzen zaien gauza batekin. Ikusten nola ume bazaren goiuri. Ai, puñekin! Gaur, Isabel Aguirre ipuin kontalaria elkarrezketatuko dugu. Zorte pixkatekin ipuin bat kontatuko dugu. Zorte pixkatekin ipuin bat lapurtuko diozu, ostiralero bezala. Ai, joi! Baina zuretzako albistonak ere badauzkate, eh? Bai, zein? Ba, gaur aterako da Izurdeen lekua Mikel Urdangarinen disko berria. Konfinamendu osteko hausnarketatik eta dolutik sortutako 11 abesti biltzen ditu. 2020ko maiatzean gure uretan Zabaletan Urdangarinek disko berria. Ei, eta Rafa Ruedak ere diska berri. Bueno, gauza desan barrizuet, Mikel Urdangarin gurean izango da abenduaren 9an akustikoan disko hau aurkezten, eta Rafa Ruedarena noski prestatu dugu zuei erakusteko, eta gerora gehiago entzungo dugu gitarra, ahotsa, elektronika eta literatura uztartu ditu 8 kantuz osaturiko bere bakarkako 6. lanean Rueda izena du eta dagoeneko eskuragarri eta entzungai dago. Moduriko nena norbere aurtikuntzan tematzen da Zahartzeko moduriko nena. Moduriko nena. Ipuin eta musika artean izango da zalantzarik gabe. Rafa Ruedare gurean izango dugu akustikoan abenduaren 23an. Azte abendua datorkiguna. Iker Laurobare gurekin izango dugu. Jesus! Xabi Solanore bai. Jesus! Iker Laurobak ere disko berria, Urdangarinek, Rafa Ruedak, Durangoko azokaren web horrian erosi behar ditudan diskoen zerrenda luzatzen nahi zaite, Ba, gaur bertan iragarri dute, Zunon handa ekimena. Ego Euskal Herriko 8 udalerritako 10 aretotan kontzertuak egingo dituzte, abenduaren 5-tik 8, eta 32 taldek
hartuko dute bertan parte. Bai, eszenatokian antzerkia ere ez da izango aurten, baina bueno, helburua azoka kulturzalen gana gerturatzea izango da. Aurten kulturzale guztiek ezin izango dutelako Durangora urteroko bisita egin. Horien artean, Gatibu, Zeamaiz, Nogen, Amorante, Lier, Joseba Irazoki, edota Sara Zozaia. Atzo esan izun, zure egiak badu, balioa badu, zuretzat. Eskutatu nizun, nere egiak badu, balioa badu. Ai, ze arraroa aurtengo Durangoko azoka. Ai, ze arraroa aurtengo urtea. Eta ze arraroa, Euskarari gaben, Euskarari gaben afarroa, baina bigarren kafea kaferik gabe, astea, kafea prestatzera noa azaroak 20 ditu eta ostirala da. Naizta, asteburuan lan pixka badokagun! Zuekin, Mai Gorostiaga! Arratsaldeon! Asko zobea San Jose Maria Garzi itxura hartzen zuenean, Mai. Arratsaldeon eta agurbiak. Goiuri ez eiza, Arandia, zemoz? Eskerra, ostiraletan, hemendik atea eta deskantzatzeko aukera eukitzeten, Haze bi! Baizea, asteburu guztia estrena iristiko gogoz izaten zeata. Isket. Ah. Beno, eta dagoeneko aurkeztu genezake gurekin izango dugun Isabel Agirre-Sarobe baldin eta mikrorapez baldin badago. Kaixo, Isabel? Arratsaldeon. Mikrorapez zegoen manekien. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio eta gaur, 88 du, bueno, bigarren kafea, gero eta hurbilego, 100. Eta nola ospatuko dugu, parranda ikaragarri batekin, kalez-kale etxara... ez ezin. Eta gero eta hurbilago, gabonak. Gabonak hitza ezin zen aipatu, Goiuri. Ni badakizu zer dagoen gero eta hurbilago? Zer? Durangoko azoka. Eta bertan, artean Izaki Gardenekin oasi, hau? 14 egun. Nora itzuli oraingoan geunden lekua bazen arazoa euren pozoiez hiltzera doazen sugeak baino ez gara hemen sirena hotxe erritmoan arrakalez jositako oasi honetan. Azaroak 20 ditu gaur esan da bezala, Pako handiaren eguna eta noski gaur Pakoren inguruan buelta batzuk, baina maite duten tartean murgildu behar dugu lehenago. Eta hortarako uste dut gaur, abia puntua Goiuri zuri dagokizula. Ze ba? Ez dakit? Bale. Ez que maik izan dit behako azken eguan izulizun. Bale. Bueno, ez ni hasiko naiz. Ez, ni hasiko zea. Ez ni, ez zu.
Ni. Ez zu. Ez, ni. Bale, zu. Nik maite dut Carmelo Iribarren, Donostiako idazle bat, poeta, eta atera du liburu hau, dala bere poesia guztien liburua. Liburu potoloa. Potoloa. Eta asko maite dut bere poesia. Irakurriko iguzu zatitxo bat? Vale, bueno, erderaz dago, baina euskaraldia hasi dugunez, euskeraz irakurri beharko, ezta? Bai, esa habilidadea. Orduan aukeratuko motz bat. Zimarezu, tradukzio simultanea, itzulpen, bapateko itzulpena? Bapateko itzulpena, bega, ez horretik aukeratu motzena. Igande arratsaldeak. Zer egiten dut euriari begira? Euririk ez badago. Ze ona. Carmelo ze Iribarren poema hori. Ze pari polita egin dizuten, Juri? Super polita. Eske bigarren kafeko lankideak dauzkazu hola, eske zoragarriak. Bueno, kontatuko historia. Kontatu historia, venga, kontatu. Bueno, ni... Hau, bigarren kafeko entzuleek soberan dakite, baina konfinatuta egon nahi. Bai? Bai. Eta konfinatuta egola, ikusi nun Carmelok liburu hau atera behartzula. Eta orduan nik sare sozialetan jarri nun, norbaiteko paritu nahi badit. Hola, nik bota nuen amua. Eta eguna joan eta egunak etorri eta inorketzu noi amuoik. Baina gaur, lanea etorri naiz, eta BUM! Liburua! Norbaitek ikusi zuen nire mezua, sare sozialetan. Zure historia. Bai. Oso modernoa zure historietan hiltzeko ikusten. Poesia horrela da, iristen da bera nahi dunean. Durangon izango den beste disketako bat. Lier taldearen, hain gure den Lier taldearen, Larrua Itereina kantu honekin. Goaz aurrera. Etxarriren ahotsa ez dugu entzuten orain, baina liderena bai. Soñean ondo geratu zaizkizu zuri beti. Zuetzarela bilatzen. Nire maite duta da, hola gure estudioan jasotzen ditugun bisita, zusteko bisita horiei. Bai, batean gure dinamikan, egunerokotasunean gauden murgilduta, eta badator bisitan norbait, eta egiten du eguna ere gurekin hemen lanean, eta da, dinamikak hautsi dira, gauzak beste modu batera egiten ditugu, eta guai da, pixka lokala zikintzen digute baino. Ze ondo bisita jasotzen ditugula, Eta azte honetan oso bisita berezi bat jaso ganun baita. Zeinena? Eta kite pentsakur bat azaldu zen aurreko. Guau! Guau! Horratean badugu, ongi etorri eta txakurren marrazkitxo bat, harrita. Horregatik nahi ongi etorri ezara bihar. Zein zure maite dut, Amai Gorostiaga? Bueno, pixkat, eske gainera hiletentekin nago gaur, entzuten zure, esaten duzu ez usteko bisita hoiek, edo igande arratsaldetan euritxu hoiek, ni txikian nintzenen, asko dakizuen bezala, ni jaio nintzen Berazubiko futbol zelaian. Esan barra daukagu, Espainiako estatuko lehen estadioan. Zarrena, bai. Eta nire eta kontxergea zen, eta etxetxoa zegoen barrun, han bizi ginen, eta 18 urtean barrun bizi nintzen, ez? Orduan, nik kriston oroimenak ditut, nire maite duta izan behar zen, usain batzuk bereziak txapa ekonomika gainen. Goetxen bageniukan horrelako ikatzasko zea hori, eta amak astean zehar jartzen zitu normalean mandarina zalak. Eta mandarina zala txapa ekonomikoan, ez dakit, baina aroma hori etxean, usain hori da aromaterapia garaibatekoa. Baina igandeetan, edo larun batetan, beste usai bat zegoen. Kafe usaina, baina
aleak botatak goitikan txapa ekonomika. Eta oso usai berezia da kafearena, Oh. baina beste punto tostao bat. Sigortu, Bai, punto- gehiago sigortutako kafearenak edo? Oso kuriosoa da. Eta kontatuko izuet, nire etxeko bigarren kafearen historioa lotura doka gainera Pako Ibainezekin, logito bueno, porque irratian askotan entzuten, ama asko maitatzen zuen Pako Ibainezen historioa, antza, gerrarekin eta juten zira Frantziara biak, bai ama bai Pako Ibainezek, elkarrekin ez, baina oso paralelo agian Pakoren bizitza tenine amarena. Eta guk etxean, bisita sorpresa horiek izaten genuen, arratsaldero, ez dia sorpresa, baina beti sorpresa bat ekartzen zuen, nire tia Kontxi, Izeba Kontxi, la tia Kontxi, eta Izeba, zer ekarri diazu gaur? Arratsaldero zerbait oparitu zidaten, igual patata bat sustraiekin horrela ina, edo azenario bat giza forma zuena, edo horrelako txoak, baina niretzak kriston oparik, ez? Maiek ipuinak jortze zituen. Bai, bizitza osoa horrela. Irudikatu ez, larun bata edo egandea da, eta partidua da, Guatxalen Berazubiko futbol zelaian. Orduan, nire amak, sukaldean lapiko handi bat jartzeu, nun botatze, azten da ordu erdi lehenago molinillo batekin, kafe molido betzuten erosten garai hartan, eta etxen dena, txikitzezan. Bota atxikoriarekin batera lapiko handi hortan, eta egosten jartziz. Orduan pasatzen dira ordu erdi batola, eta guzti hori txino handi batekin kolatu, eta termoetan sartu, 3-4 termola. Hoiek ziren etxekoentzako, ekipo lokalentzako. Atxeden aldin, ni jisten nintzen poltsa batzuekin, 2 poltsa bat lokalentzako, ez da, kanpokoentzako, ez? Orduan, lehenengo kafe hori zan... Bertakoentzako, etxekoentzako. Lehenengo kafearen bigarren fasea, zan poso berdinekin, ura berriro bota eta berriroin kafea. Kasu hontan, beirazko botiletan. 2 botila hola, jaisten ginen, beko aldageletan, eta hau zan kanpokoentzako. Eta gero nire amak aparte usten zuten, kafe pixka bat, hau zan bere bigarren kafea. Orduan jokalari guztek etortzen zirenean etxen aldin, bestuario eta amaren kafea, segurazki, ez dakit, entzulen batek jokalari izan bada garai batean, eta Berazubitik pasa bada, amaren kafea probatu du, fijo. Eta orduan nire etxean egon gelan hasten zen bigarren kafea, ez? Ama eta tia Kontxi, sola saldin izketan hemen bezala, agian irratian Pako Ibainezen logito, eta esne gaina horia zanean, gogoratzen esne gaina horia zanean egozizkero, guen ez da horia. Eta behatza sartu barrun behatza, horrela txupatxusa bezala, ebakia iten zuten kafea eta esne gaina horrekin horia. Gelditzen zen marroi oso kuriosoa ebaki horietan. Eta hor, hasten zen nire etxean bigarren kafea. Agian, 1985 urtea da, nik 4 urte ditut, agian azaroak 20 da, agian diktadoren bat hilda, eta etxen oso pozi, baino bildur puntu batekin daude, eta agian kantautore baten urteak dira, eta irratian entzuten da, el lobito bueno abestia. Ez euskeraz. Ai, ama. Ai, ama, ze gauzak. Zorionak, Pako, 1000 esker horregotagatik, maixu. Baina ze Pako. Pako Ibáñez, Zehaztu. Pako Ibáñez gorostidi. Juri, hildako hitzekin hemen zu bakarrik egiten duzu. Atzo saskibaloi jokalari saiatu bat nintzen, bai. Bueno, esan mareu Imanol Arabaolazak lagundu digu letra pixka modlatzen euskera. Behin batean otxon bat bazen, ardi guztiek gaizki zutena tratatzen. Behin batean otxon bat bazen, ardi guztiek gaizki zutena tratatzen. Bertan ere zeuden printze gaizto bat, sorgin eder bat eta pirata zintzo bat. Bertan ere zeuden printze gaizto bat, sorgin eder bat eta pirata zintzo bat. Gauza guzti hoiek ez ziren behin batean, mundu aldrebes baten amesten nuenean. Gauza hoiek guztiak ez ziren behin batean, mundu aldrebes baten amesten nuenean. Ai, oi purdia.
Olako Joxe. Eskerrik Ze asko. ona. Barka idazu Paco Ibañez jauna. Hau embajada bat izan da eta horrela xate. Bere baimenarekin. Baina oso Eta polita Jose da. Agustin de Goitixola baimenarekin, bai. Eskerrik asko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Pentsatuko du entzuleak eta nora zoazte, nondik zatozte, galdera filosofikoak egin nituen lenguan, eta batzutan badirudi guk ere ez dakigula nondik gatozen, edota nora goazen ere, baina ez pentsa zeharo galduta gaudenik, badakigu gutxi gora bera bada ere, zertan gabiltzan, edo hori uste dugu behintzat. Isabel Lagirre Sarobe, Usurbil, urte ez dugu esango. Formazioz aktorea, Donostiako antzerki eskolan ikasia. Kale antzerkien trebatu zen urtetan, kaleetatik plazetara iritsi hoi eta hankagorri eta gorringo taldeekin herri-zerri ibilia. Kutsidazu bidea Isabel antzezlanean ikusi genuen eta umorea beti izan du ikur. Telebistan ere noski ikusi izan dugu, Goazemank edo Brinkola bezalako telesaietan. Amona Tomasaren aholkuak jasotzen ditu maiz. Agian horrexegatik darmatza 30 urte ipuinak ehuntzen eta istorio bakoitza lehen aldiz kontatuko balu bezala eskaintzen. Pasioz. Historiak entzun eta irudikatu hoi ditugu, baina batzutan ipuine irudiak sortzea ere bada aukera bat, gero galdetuko diogu irudi ipuinak proiektuagatik. Gurean dugu Isabel Lagirre Sarobe, dagoeneko agurtu dugu, baina orain bai, arratsaldeon eta ongit horri bigarren kafera, Isabel. Eskarrik asko. Bueno, kutsi guzu, bidea, Isabel, zer erakutsi dizu zuri egindako bide horrek? Inigo, Zer? ziur esaldio izan diotela noiz. Broma hoin... Ba, zuzenien etxeko batek nahi. Bueno, Eta benetako egoeran zeon, beha. ahi ba. Bueno, orduan, lehenengo zati hori ez eta esango, Juli, nola zoen? Baina, konta iguzu zer erakutsi dizu zuri egindako bideak orain arte. Ez dakit. Ez dakit. Ez nahi sekula izan pertsona bat, hausnartzetena, zer dakiten, ze ikasieten, ez dakit. Ez dakit erantzuten. Gertatzena da, kontuatu naizela, urte asko pasadiara, eta pentsatzet asko erakutsi ditela, baina ez dakit definitzen zer. Badakizu lenguan gurekin izan genuen Maia Beitia, gure kolaboratzailea, bera filosofian da aditua, filosofia politikoan edo, eta esan zigun filosofiaren nazioarteko eguna aste hontan izan da, atzo bertan izan zen, eta filosofiari alako hausnarketa edo alako analisia egin zion, eta esan zigun filosofiak bazuela abantaila bat, eta ez dakit erantzutea, oso filosofiaren atal bat ere bazela, eta onartuak behartzuela egon, eta hain esparru zabala izanik ezin bate jakintzezakela denaren inguruan, eta Sokratesek esan zuela behin, ni dakidan bakarra da, ez ere ez dakidala, eta horrek zilegi egiten zuela erantzutea, ez dakit. Beraz, zu gure filosofa gaurkoan. Oida. Segurazki, baldin bazoe konzentratuta bidea egiten, ez daukazu denborai pentsatzen, zer erakutsi dizu bideak ere, jarraitzen zara bidean. Eta bidean, esperientzia ugari. Pasaden larun batean, Euskal Narratzaileen topaketa antolatu zen eta Urrezko Kalabazasariak banatu ziren. Zu, Isabel, bertan egon zinen, ezta? Bai, hoxe. Nolako izan zen, esperientzia? Oso polita, interesgarria, eta lehenengo aldiz jardunaldietan, goizian izandako jardunaldietan egon nintzen. Ara? Beti izan dut, ezin dut jun, honengatik, bestiengatik, eta urten, bai, egoera xelebre honek, urte xelebre honek, eman dituen beste aukera batzuk. Antxe ikusi genuen baki guzein, eta bera, posposin jarri nintzen. Euskal Narratzaien topaketa barruan Urrezko Kalabazasariak banatu ziren, eta aurtengo sarrituak ahotsak.eus plataforma, eta Iñaki Carretero eta Carles García Domingo narratzaileak izan dira. Eta hoi baino lehen, beste pertzepzioak izenburuarekin hitzaldi batekin hasi zen topaketa. Denok atsedenaldin eta bukaeran komentatu genuen etxeko lan asko zegoela hausnartzeko, ez? Hitzaldia jasotakoa eta zure kasun astebete pasa ondoren, egun batzuk pasa dira eta ze ez dakit, ze kontzeptuak edo ze hausnarketak gelditu zaizkizun.
Ba, zorionez, era ezberdin askota jaso zitugula gauzak, eta ez da hola molde bakar bat gauzak iteko, gero nik usteet izlari batekin, dislesia ipatzezunakin, bapatien ere burua antxe ikusten nun. Ez euneko unian, beak esatezun guztiekin, baina ara, beste norbaita da, nire pentsamentuak esaten, askotan ez dakiguna hoi erantzuten, beste nahotxatik ustegabien entzun nun, eta lasai gatu nintzen gaina. Eta, gero beste bi izlari bat itxua zen, eta bestia Asperger zaukanak, ez da nola definitzea sintomak, edo ez da nola. Hoire bai oso interesgarria izan zen. Zuzenian, persona horiek, ja beraien esperientzia kontatzia, eta ez da egit, zuk, nire kasuan, hain gertu, ez zaiten ez tokatu, alako pertsona bat okitzia, aste osoan ibilinez bueltaka hemendik, handik, eta ez da izan beste gabe entzundakito, Uixen? Gaditu zer, dislexikoa aipatzen duzuna Iñaki Carretero, justo, sari bat. Gainera aurrengo astean izango dugu gurekin hitzaldi horretan parte hartu zuen, eta aurrezko kalabaza saria jaso zuen, Iñaki Carretero zu bertan egon zinen, esan da bezala, beharrezkoak dira Isabel horrelako ekimenak, horrelako ekintzak gremioarentzat, zuen bideo horrentzat, ez dakit, behintzat egun baten bada ere elkarrekin egotea ipuinko intalarien talde sano eta majo eta... Oi, ez dakit beste batzuk esan beharko dugu, ez da bezango majoa geanik eta sanoa geanik. Ez, baina oso beharrezkoa da, bestela nik bintzat ez daukat nun topatu beste kontalarikin. Eta orduan horrek xek ematu aukera eta gainea gero beti izatea modu informal hortan, danak azteke hitz egiten eta hausnarketa politiak izate dira. Eta aurtengoa oso barrugaino iritsi zait. Bai, ipuko kontalariak gure oina ondo jarri behar dugu, aiazteko gure bageala. Gure bageala. Bai. Noski. Eta antzerkien ere eskarmentu handiko aktorea zara, Hankagorri, Gorringo, nola eragin dute etapa horiek gaur egungo Isabelengan? Hemen ez dakit erantzutea ere zilegi da, Ez dakit, segur beti ez dakit atako zaitela aurrena, baina. Eragin ona eoki dute, esperientziak onak eoki dut, batzutan hobiak bestia baina kalekoa netzako da hobena. Kaleko antzerkia da, oantxe bertan da, esan eskio, jarriko nitzakena egiten. Eta gero Gorringo, Hankagorri gero Gorringo bihurtu zen, eta Gorringokin hasi ginen helduentzako egiten, eta exito handia okizun, antzezan horrek, eta nik usteet publikoa baino betoku pasatzen gendula, benetan zan, hain harra esperientzia, gustora gehiatu nahizela. Gero beste bat izan zan, darekin nintzen hain gustora gehiatu, baina nahioet poza hona kontatu. Hoi da. Hoi, eta zeatik da inbereziazutako kaleko antzerkia? Nik usteet hain da zuzenekua, eta hain da ustegabeko gauza gertatziala, zuk eutxi behar zure saioai. Ez dakizu azalduko dan kalian bat, benetan, ez dakit, gertatu izan duzegu, mozkorrak sartzea, baina mozkorrak modu, baina violento jamarrian, horruna berriz, ez dakit, antzerkien erditik norbe pasatzea, ez dalako kontatzen kale antzerkianik. Hoi, ebitatu biharrian, itezu zurian sartu, eta moldatzezu, eta horrek nahi bintzat, bizik jotia. Eskatzeit. Ez da, gioia ikaseta dakazu, honek erantzuta, gero nik ingoet, gero horrekin segikoet, nahi horrek, ez dit ematen bizitasunik. Nahioet, bapateko zerbait gertatzia, eta horrekin berriz aktibatu, eta nik uste orduan publikoare zukin bat jartzea, publikoak ikusi hindu gertatu ala. Orduan, beake oso ondo onartzeu. Eta, nahi gustatzen zaitolako konexio zuzena. Bizirik holtzan. Eta ez da guaztu behar, igual obraren arrakastatxuena, edo eskutxia zu bidea Isabel, garai hartan, orain dela gutxi obraren musikala estrenatu da gainea, oen dela labaste, oen dela gutxi, zer suposatu zuen zuretzat gutxia zu bidea Isabel antzeslanak? Hainbeste saio, fenomeno soziala... Sinistu ezina, eta lehenengo saioa hasi bergen dunien gainea, nik ez nun, nintzen jabetzen hainbeste jokua izango zanik.
Ze, nalako egunetan, estrenoen bergendula, eta hasi zen jendia, nunbait sarrerak erosten, eskatu ziguen, 2 saio iteko. Ai, dio, zer da, 2 saio? Zer da, hau, zer dut nalgea, hau. Eta bai, 2 saio inberdia, ingo ditugu. Eta orduan hasi ziren etxeko komerik, umia zenekin utzik irostek izan da bestik etorri behar du, eta bueno, ematezen mundua bokatu behartzula. Kontziliazioa. Ematezen mundua bokatu behartzula. Sekretatu zen, gure etxin nintzuen beraien eskema, nik 2 saioak, glas, aite, kosta izan. Bueno, lehenengo saio bukatu. Eta beste urrenguan, tarte hortan, eta nintzen kanpo, eta nera ma ikusi nunan. Hasi nintzen neharrez, baina neharrez sekula ez bezala, nik nire amai buru bat kentze jot. Pantxe behi makurtu eta hasi nintzen neharrez. Ze pasatzea izuta, nik uste nakala alako tensilu bat, ikusita zer da? Ezin nuna asimilatu. Ustu nintzen, segi urrengo egiten. Eta jendia atzeko kaletik sartzen, ezagunak utzi sartzen da, nik uste asko utzuko nizoko, ez naiz ni antolatzailea, ez sinistu. Eta gero izan duzan, gelditu gabe. Eta hoben izan duzan beti, 2 berzio zeudela. Euskaldun berritan ikuspuntetik zegoen publikoa, eta Euskaldun zarretik zegoen publikoa. Eta orduan, batzuk, ze aldartekin zeuden, erabate hartzen abestian. Eta, baina hoxe, esperientzia ona izan duzan, eta nik uste horrek eman zigula, pira. Hemen txegaude, horrekin den. Molestuta nire esperantza lagunekin eman. Tenpora taldeko lagunak ere izan ziren gure estudioan, berriro esmanazazu disko orkesten, maleta zaharra kanto ere eskaini ziguten, eta beraiek ere Durangoko azoka virtual edo Euskal nolako horretan ere izango ditugu. Ari gara hizketan eta gustora Isabel Agirre Saroberekin aipatzen, fenomeno ark suposatu zuena, antzerki ura antzeslekura, kutsi dazu bidea Isabel arekin egindakoek, baina telebistan ere ikusi dugula aipatu dugu, lehen umoreari helduta, Boazeman, brinkola, akaso etxeko sofan jendeak pentsalezake. Ze ondo pasatzen duten hauek. Nik beti pentsatzen unai. Baina uste dut umorea egitea oso zaila dela, eta telebistan umorea egiteak suposatzen duela lan ikaragarria. Gogorretik akaso gehiago izango zuen plazer rutxetik baino, naiz eta gero akaso gozatu noski emaitzarekin. Nik ez dakat oso esperientzia gustagarria telebistakin. Lehenengoa izan duzan, Boazemank, eta ara, seituan esan ziaten, betarreko igabe ingozu. Eta esan, ez, ni betarreko igabe ez dut gustora, ez da ikusi bakarrik, behidature ez, gaina begi bat jute zait, nahi dulekua, eta orduan, betarrekoekin gustua sentitzen, naiz? Ez kenengo dituzta, lentila jantzi. Eta zen, lentila, nik lentilak ez ditut sekula santan ibili. Azkenian, txintxo, lentila jantzi. Eta orduan, janere bizta gehatzen zen, ez non zuzenien behiratzen. Eta gero, telebistan kontatu nintzen, kamera zala gauza bat, pertsona ziela beste gauza bat, eta antxe regidoria ziala, beste ziala, beste gauza bat. Orduan nik ez nakan publikoa aurrian. Eta orduan zen, gauza bat iten, ez, nik batzet ikasin dura, falseatu ditza. Ez falseatu zazu. Eta igual nik replika bemerko nion, hemengo bati, ez inberdun kamera ebidatu da, ez dakizebak zer da. Zer da. Ez ditzan nere txokuan aurkitu. Oida. Guazen manken, Gero ja brinkolan beste gozat izan duzan, diferente izan duzan esperientzia baino. Hainbeste urte egia lantzen kalean zerkian eta goi faltxeatzeko. Faltxeatzen. Honi, telebistaz ari garenez, saio berezi bat etortzen zait buruara, ez? Zubertan egon zinen gainera, ipupo mamua. Horren atzean proiektu izugarri politia zegoen ezan bakarrik telesaia, baizik eta atzean proiektu politia. Bai. Nola zan esperientzia, ze? Hoi berez izan duzan herri batian, emedikan ez zorruti herri batian, itie ipupo mamua txoku bat. Edo etxe bat, olexeko zerbait. Eta zen, haur eta gazte literaturan inguruko leku bat, izatia, eta bertan gero zuzeneko saioak eskaini, eta hausnarketak egiteko, eta mila gauza. Proiektatu zen garaian, nien nintzen horren bultzatzaile nagusi, orduan beste ateko beto esplikatuko luke. Baina bere garaian etzun, nunbait, ezan ulertu ondo. Iruditzen zen gauza garesti bazalaitia, eta orduan nola horrek ez du dirua produzitzen. Eta orduan, ezan nahi botatzea,
eta lortu zen telebistan programa itia. Eta nik uste dut, telebistako programaik politinetako bat izan duzala. Baiz esan orderditxo bat, eta gero bukaran ipuia kontatzen genitun. Eta hor gustora horre bezan, de publikoa ez naukan, baina, bueno, nola baita aurreko esperientzi txiki horrekin pixka moldatu nintzen. Eta gero bile ginen herri batien obesten egiten, baina gero ja bukatu zen. Bai, hor gelditu da Lanbro artian. Legado bezala hortxe daude bideo horiek ez, zuren ipuinak beste kontalarien batera. Bai. Nire ustez artxibo desente dago hor euskal narratzaien batez ere. Bai. Oso programa politia zen, Eta nizutaz gaur, etorri zait burura beste ikuskizun bat, Iñaki Agreza, nik asko maite dut Iñaki Agrezabal, netza da garai bateko kontalarik bezala, ez, tripetatikek narratzen du. Eta bazegoen hor ikuskizun bat, 1728 animali kontu edo... Bai, ez da izan bai, milaka, bai. Bueno, ez, jatorri zan animalario universal del profesor Rebilloden, oinarrituta, non lamina batzuk daude... Hiru zatitan. Da, 3 zatit animaliak, eta orduan juten za jolasten, ez, laugarren pagina hemendik, 3. hemendik, eta 5. hemendik, eta atatzen da asmatutako animali bat, eta orduan zuek biok, Iñaki, kontatzen zituen ipuinak improvisatzen dira, ez? Osa, batzuk baziren finkatuta, baina beste batzuk, segun sortzen zen animalia, venga, bazen. Bukaeran, esate galien aurretik. Esan zenbaki bat, eta 3 orrialde pasatzen zituen, beste zenbaki bat, 4, erdikoai 4 pasa, eta beste, orduan, momentuan asmatzen zen animali horrekin, horren histori bat asmatzen genuen. Bueno, hoxe, hemen ez dakit zein pasatzen zuen, beto. Entzulia, eta azkenean, bukatu inbiar, bestela, gungo ginake, txinaino. Aipatu dugu gaur saio hasieran, bagenitu hainbat diskoen estreinuak eta benetan maite ditugun artisten estreinuak, beraz, Isabel Agrezaro berekin jarraituko dugu noski, badauko oraindik zer galdetua eta zer kontatua, baina entzun eta ikusi egingo du gaur argitaratu baitu Mikel Urdangarinek Izurden lekua, nik uste baduela gainera itsasoko kondaira eta ipuinetatik, eta bertaratzen diren animaliek dakartzaten oroitzapen edo horrelako kontuetatik, eta bideoklip hori ikusi eta entzun egingo du. Bimila eta hogei komaiatzean gure uretan urzabaletan urratu zuten azal berdea iratzarri zen itxasbarea azaldu ziren gure aurretik bizi zirena jakitu ziren gu harridura zbea gineana haiek zegiten hoiko zuten eran kilak urrazpian tabelak aidean hoiko zuten eran naiz guk ez jakin Zarauzko badian ondarruna txaspin azaldu ziren milak aurte bezala azaltzen zirena ez jakitu ziren ez egiten gutaz hoiko zutenera kilak urrazpian tabelak aitean itxasarkiak bailiran horra zaldu ziren
Senak aginduta etorri ziren bisitan izurdeak Euskal Kostaldera maiatza hasieran justu kantaria Mikel Urdangarin lan berria izango zenarekin aurrera egin edo ez zalantzan zebilen hartan. Berak ere senari kaso egitera baki eta aurki labetik atera, dutela gutxi labetik atera den kantu sorta berriari heldu zion irmo. Ebokazioz beteriko lana da orain arte ibili gabeko paisaie koloreztatua. Gertuko galeren argia darama bere baitan diskoak pianoa oso protagonista, Koldo Uriarte bere bidelagun eta kontzertuetan musikari denak ekoizturiko lana eta benetan ederra. Eta streaming bitartez ikusten duzuenok ikusten ari zareten bideoklipa Alfaxek zuzendu du eta David Herranzek egin du argazki zuzendari lana. Horra saldu ziren izurda Bihotzoneko piratak taiermentetako altxor gordeak itxaslaniak marmoka erraldoiak kantu zarretako pareak Kinak urrazpian, tabelaka idean, Bueno, dagoneko entzun gai Mikel Urdangarinen diska. Lotura. Ze lotura? Nola izena zuen Donostiko izurdeak? Ostras, iniz gogoratzen hain. Pakito! Pakito! Haupa, Pako Ibañez! Eta berriz gurera itzuliz. Bai, Isabel hemen dugula, gozatzen Urdangarinekin ere, noski. Bidanei atentzia eman dit, zure azken abenturak. Argitaratu duzu liburu bat, Iñaki Martiaren Amakin ilustratzailearekin. Amona Tomasa eta Gizandia, elkar argitaretxeak argitaratua. Nola sortu zen ideia hau? Nire herriko aldizkariak, noaua izena dunak, usurliko oso moduan. Noaua! Eta noaua izena garri zitzaion. Eta urtiak, zamazkiten bertan, ez Donostiko Santo Tomas egunakin, baina pixka lehenuo, aurreko igandianeo, Santo Tomas azoka ospatzen. Eta urtero, esate zaten, ipuinen bat kontatuko nuken. Normalian, negukuak, olaxe. Eta behin goatu nintzen, ez dakit jazen magarren urti ezan, hainbeste urte pasaian. Itenun Amona Tomasa personajia nik itenun. Eta Donostiko Santo Tomas egunean, Konstituzio plaza berrian, berez plaza berria izena dunak, horre matezian sari batzuk, postu ederrenai, berdurak, nizteit, sari jabanatzen zian. Eta nonbait, Donostiko kulturre zeatek, edo antolatzezun sari banaketa hi. Eta pixka nahi ziren eman kolore pixkat. Eta orduan nire lagun batek, Angel Alkainek esan zia, behar dugu emakume bat olaiteko, eta Amona Tomasa pentsatu dut. Amona Tomasa eta aziteko jantzi behar duen, ziripoten jantzia. Bale. Eta gero, emakume, basoretarra bezala jantzi. Eta eskerrak, nire amak bazaukan jaso eta bera gazte garaian izandako egona ez mantala bretxan, saltzezunekuak, eta esatezian, benetako mantala olakua da, man jarziten txikilloiek ez du ezertako balio. Eta klar, ematezun, gerri buelta bi buelta, ematez izan, Amona Tomasa ere behalakoa,
buelta bat iriste Buelta zela bakarra. pozik, bere Patrik handikin. Eta orduan Amona Tomasa, jutezan, Donostin trekitilarik atzitik zitula, kale jiran, eta nik beti, olakotan itedetena da, Patriketan sartu pasintxik. Eta ikusten ditun, atxon amonak. Pasintxik ematen eskien. Eba, osuentzako, eta ume guztik, guke bai, eta xo, zeneko kameru da jarri duze. Bueno, atxon amona poza. Noiztikan ez dizkigu eman guri pasintxik, tori, eta holaxe. Bueno, iritsi, sari banatzen hasi, eta gero, festan segi. Eta ben, arratsalde batian, kontatu nuen Amona Tomasa, claro, Donostia jeisteko, Donostiatik gertu herri rurala, Igeldo da. Orduan, Amona Tomasa Igeldotik jetxi zala, eta hola, ez? Eta Santo Tomasetan, txerriatze hola plaza berrin, kaiolan sartuta, eta horraz maten histori bat. Txerria astoratu zala, jendia gainezka ziolan ingurun, eta txerria zela kurrinka, astoratu, eta jatat danba. Ez zita buskatu eta alde nintzun. Eta plaza berria eta hankaz gora. Zea, Iruñako San Ferminetan bezala denak. Eta korrika iezintzun txerriak, Noa! Gaiaino iritsi zan, eta gero, plast, ureta saltatu zuen, eta antxe igiri, irlaino iritsi zan. Eta urte hartan, txerria etzan zozketatu, eta alaxe egatu zian. Pakitok lagundu zion islara iristen. Ara, Pakito! Eta orduan, hoi ingetun argitaratu, iaz. Eta orduan, ni pixka bat, ez dakit, hazi edo, harrotu, ez da izan izan emozionatu, esan dezagun. Bueno, eskatu ziren marrazkiak ematxini iteko, beste gauza batengatik, eta bar, ni nintzen emozionatu. Eta saiatu nintzen beste histori bat asmatzen. Eta holaxe ibili ginen, eta matxini pasatzen dizkio zenbeak, bauka esperientzia argitaletxeekin, eta beak tankera emango lioke, zeinek balioko luke noez, ni idatzi, eta hone balio, ez du balio, espaitan ere arlua idaztiena. Eta bidali, eta elkarrek bat hartu zigon. Ni, bueno, ezin sinistu, zer da, ezin sinistu. Eta hor da, Amona Tomasaren beste aventura bat, hor da, bigarren aventura. Eta ez dakitea horitan, okaldera. Bai. Gaur ezin izan du etorri matxinek, ez, baina beste behin, biak etortzeko gonbidapena luzatu nahi dizuegu, porque matxine segurazki asko dauka kontatzeko matxinek. Matxinek marrazkiak zuzenean egiten ditu zure ipuinak aberasteko, edo zuk ipuinak kontatzu bere marrazkiak aberasteko, edo elkarra aberasten zarete. Oso ezberdina da formatu horretan narratzea. Zeintz izango ziren diferentziak ohiko saio batekin zu bakarrik edo matxinekin? Matxinek ematele, normal nite dugu, marrazkila aurretikin, eta eronik horren ipuia kontatzen. Aurretikin hitzartuta dakau, horrez da eromena izaten. Baina, beak, nik kontatzen dut, zein ipui kontatuko eten, orduan beak bere imaginazioekin bere marrazki egite ditu. Eta orduan ja, imaginak ematena da, jazta. Personaje bat, hartzai bat baldima da, beak marraztu duen bezalako hartzaia ikustetu umiak, eta hoi da, eredua. Horrez laguntzeit, batzutan, kontatzea gauza bat, ipuia baino gehiago batzutan, iaz ez, zein ezin genuen, hartzai batena, beak margotu zituen hartaldia, borda bat, hartzaia, eta margotzen nahi zala, kontatu nintzen, zen nire, hau zer da, eta ardik, eta hau, haulentzero, ez da egiz esaten zuen, Gabonak, olentzero. Eta hartzaia lortu genuen ez, hartzaia. Horrek zematezian, marrazkilapeak ematezian jokua, umiei dide pixka bat zatzeko. Eta harrituta gatu nintzen, borda ikusi zuen, hau zer da? Esan zuen, baserri jata, ez, hauek mendin daude, ez da kaleko, mendin, ardila eta hartzaia, nune oteia. Baserri, txabolan, txabolare, zer da? Zekiten. Eta horren, gaur iztegila berastuko dute mebak, borda. Eta horren, egila, aztedia pentsaten. Marrazki horrek, lagundu zian adibidez, kasu horretan, nik hartu nun marrazki joi, umi hoiei, gauza hoiak usteko. Zer, kontuatu nintzen, taluen inguruan zen histori bat, pizza! Matxo maitia. Ila bilotzekoak mantzian. Ai, gaixoa. Nahi da higean, noa! Eta, eta gero, ipuite marrazkitik ez badago, nik nahi gabe, ni azten ez kontatzen ere iruipenakin, eta orduan ja,
ze hartzea dakaten, lagunen baten imaginatoriko zailen, Omar, ez dakit, nun ikusitako hartze baten hau, eta batzutan oso aberasgarria da hoi, eta bestetzen, mugatzen ze horta, baina ez da muga txar bat, beste modu bat. Elkarrezketa azteko beste. Bai. Zu konturatu altzea, mai ipuinekin egela eta goiurik ze horpegi daukain, ja. Aizu. Aztu zaio, gabonak eta guztiaz, aztu zezkio. Isabel, animatuko zea ipuin bat kontatzea. Horrela eskauta, nola ez etzasa. Hau trampa da. Bueno, mesedez hemen trampak favorezetarren. zuri bakarrik ez izkizu egiten, Isabel, hasi. Guri ditizkigu. Pizka pentsatzeko ipuina nik txiste txarra dauka gabonekin. Ui, ama. Bai, seguro. Bakizue, bai, hau bota bardeto, lentzereta. Bakizue, beti gabonetan oparitzen dugu barruko arropa, kalzontzio, kulero, horrelako. Bakizue nola ditzen zaie? Bai. Olentzeria. Okerrena dago, Juriri gustatzen zaiola. Eta maite bidarte baita. Nik asterirako bersioan aukan kukusklan. Oh my gosh! Bueno, gauza desango izut, mai. Txisteak ez dia txarrak eta honak, baldin eta barragura sortzen badute. Nik hor onartu behar dizut, txisteak barragura sortu dula, eta hori txalo zaparra honekin eskertuko dugu. Baina... Pako Ebañez, sorion. Que pesadito, zu gabonekin baino kerragoa da. Zein denik hau merez izateko? Aizu, nigo. Ze guztua zauden lantalde honekin? Oi, noski. Ete guau, ete ziete ontar. Una visitu de la vida. Bueno, Isabel, ipuña, kontatuko iguzu. Konpromisoa jarri dazu. En fin, botako baina hau ez da izango nire ingurun normala, hemen zea honekin. Bai, onartu azaldu barra daukagu. Hor daukagu, ez dakit, 3 metroko eta metro da 70 marreko alturako metakrilato baten bestaldean, honek badirudi, kartzel giro pixat hartzen du, COVID-ak kartzeleratu gaitu horri batean. Baina, bueno, iritsiko da beste garaien bat. A ber, eserita kontatzere kostaite zaiten izuti kontatzet eta, en fin. Bestela, mikroa eskutan hartze batzu zutitze zuzitzaukazu, Dana biardet. Bueno, gaitzekit ja, zean nervu joan. Bueno, a ber, vale. Nire lagun batek, soldaduzka intzun, guatzen zuek gare batean nola soldaduzka jomerra zala, derrigorrez, horrekin beti guatzen ditzan da. Soldaduzka intzun, eta soldaduzkan kontatu ziren gertaera bat. Soldaduzka, kuartel batian, nite zanez, ala usten dinez baina jo, baina sinisten dut. Kuartel, patillo bat zion. Eta patilloan erdin zion aulki bat. Eta aulkian onduan zion soldadu bat guardi jeiten. Eta guardi jeiten zion beti. Beti. 8 ordu. Antxe zion soldadu bat guardi jeiten. Inor getzakin zeatik anitezan. Initezan, inbertzalako, betidanik enitezalako, eta kitxo. Ofizialak agindu hoi betearazte zuten, eta noski soldaduak bete egin behar zuten. Tolaxe urtiak pasazian. Eta behin, ez da egite, general, koronelo, oitako bat, nunbait berria sartu zen kuartelea. Eta harrituta egatu zen. Zer, aulki baten aurrien guardi jaiten soldadu bat euna etorri. Jakin behar dut. Zatik handan hori. Claro, juntzan artxibategia. Gare bateko artxibategia. Karpetak, paperak, hasia hor idatzen. Bueno. Honek, kriston jakin milazakan, da hor nazi zen, miatzen. Eta alako batian, topatu zunda, guardia horren agindua. Kontua da, 31 urte hilabete bat eta 4 egun lehenago, agindu zala aulki bat margotzia. Eta agindu zan baita ere, pintura freskuan gainen inor eserit ez zedin, guardia egin behar zala. Eta ordu arte. Bueno, esan behar den lagunak etzela kontatu, Galean hori kendu dira.
Zahartzeko modu txarra ez da, Galenoren ipuinak edo Isabelen ipuinak entzuten zahartzea. Hirian bizitzea da. Eta Rafa Ruedaren album berritik, disko berritik, zahartzeko modurik onena kantu honekin agurtuko dugu guk. Gure gaurko gonbidatua. Sartzeko modurik onena. Isabel Agirre-Sarobe, mila esker, gaur bigarren kafera horbiltzagatik, zuri ipuinagatik, guk ere lapurtuko dizkizugu. Ipuinak elkar lapurtzeko dira. Vale, ba, alaxe ondo dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez horreatik. Jarraitu bidean, Isabel. Sartzeko modurik onena. Gaur publikatu du Rafa Ruedak aipatu bezala Rueda izeneko disko hori. Bilboko El Tigre estudiotan grabatu eta nahastua. Mamia estudioan Jonan Ordorikak masterizatua. Jon Agirrezabalak eginduko izpen artistikoa, elektronikoa, nahasketak, eta Rafa Ruedak berak gitarrak eta ahotsak. Bilboko Koral Elkarteko euskeria abesbatzak ahotsak grabatu dituen bat kantutan. Alain Urrutiaren azala eta diseinua, Oier Arantzabalen argazkiak, eta bestelako parte hartzeak, hainbat idazle ere, badirelako tartean hitzak eskainiz. Kotxearen azken kolpea, etxe odometako zartatua, azalaren baiatua, bizitzaren zimurrak. Bere horretan zaindu eta behatoki bihurtzea da. Sartzeko modurik onena. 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 Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakit bat, doinu hauek entzun da nora ingo zenuketen salto. Guk entzuteaz gain ikusten ditugu. Adarra, estalaktitak, ez dakit hemen garai ezberdinek ere zote duten bat egiten. Baina uste dut guk oso atzera egin behar dugula bidaia. Denboran behintzat, espazioan akaso ezain beste, baina paleolito garaira salto egin.
eta hezur eta haragiaren teoria zer den aztertu behar dugu Juan Ignacio Artxoagarekin. Beraz, Juan Ignacio, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Ez dakit adarra eta estalaktitak garai berdinekoak diren edo hemen alako nahasketa ere ez duten egin, baina tira. Hezur eta haragiaren teoriaren muinera, joango gara beraz. Bai, arkeologoak esaten dute, hainbat estalaktita eta kobazulotan moztuta aurkitu dituztela eta badirudila estalaktita afinatzeko aleginetan eginda dagoela, ezta? Ez dakite inoiz frogatzera iritsikoan, baina oso iradokigarria da hipotesia. Eta entzun dugun musika zoragarria. Bai. Eta girogarria. Bueno, aurrekoan esan gendun, aipatu genituen zantzuez aparte, segura asko bazela euskera paleolitoarekin lotzen duen zerbait, ezta? Eta izango lieke hezur eta haragiaren teoriak euskerean utzi dituen fosil pare bat. Baina, beraz hasiko gara, hezur eta haragiaren teoria zer dan adierazten. Teoria honek esaten du, ume jaio berri batengan hezurrak aitak jarri dituela. Eta hezur horiek haragiz eta odolez amak estali dituela. Umea horrela sortzen da. Bi alde batetik etortzen zaizkion gauza batzuk eta bestetik besteak. Eta gainea hori esplikatzen dutenek, eransten dute gainea erraza dela hori ikustea, zeren zuk hezurra puskatzen duzunean hor barrun dago aitaren esperma oraindik. Hezur muina, alegia, horrekin identifikatzen dute. Bueno, usai paleolitikoa, hezur muina, hezurra, haragina odola, hori alde bate utzita, gero ikusiko dugu, ez da usaila bakarrik, badaudela hainbat arrazoi hau paleolitikotik datorreala pentsatzeko. Bueno, teori honek, esango zuko zertarako balio du, teori honek, ez da, ipuina, oso polita, oso kuriosoa, zertarako balio du. Bueno, hau ipuina baino asko gehiago da. Ipuina da bakarrik gauza komplejoago baten adierazpide erraz ulertzeko modukoa. Honek benetan balio duena da gizartea, edo tribua, edo nahi duzuen deitu nahi duzuen bezala, gizartea paleolitikoan esan nahi dut. Antolatzeko eta sailkatzeko. Orduan horrek antolaketa hori egiten da bi ardatzen inguruan. Ipuin honek esplikatzen duen teoriaren arabera, hor egiten dira alde batetik hezurraren ahaideak, deitzen dianak, eta bestaldetik haragiaren ahaideak. Alegia, sailkapen guztia egiten da, aitaren aldeko ahaideak eta amaren aldeko ahaideak. Ardatz horren inguruan egiten da antolaketa sozial eta familiar guztia. Esan beharra dago, paleolitikoan familia nun bukatzen dan eta gizartean nun hasten dan muga hori ez dago. Dana bat da. Gizartea da familia handi bat. Gizarteak, gizataldeak txikiak dira. Txikiak dira, guretzako gizarte bat zer dan pentsatuta. Handiak, guretzako familia bat zer dan pentsatuta, ez da? Bueno, orduan horretarako balio da. Gizartea antolatzen da eta familia antolatzen da bi ardatz nagusi horien gainean. Hezurraren ahaideak eta giharraren ahaideak. Izan ere, kategoria hauek, horre, 19. mendean zehar, olako herri galdu, azkeneko bazterreko herriak aztertzen ibilizien antropologoek toki askotan aurkitu zituzten kategori horiek eta konturatu ziren esparru zabal batean kategori horiek mantendu egite ziala. Eta gaina beren artean zerikusirik ez zuten herrien artean. Beti hezurraren ahaideak eta haragiaren ahaideak errepikatzen ziren kategori horiek. Baina ez zekiten zergatik. Ez zuten ulertzen. Eta milagro txiki bat izan zen, halako batean azaldu zen, bidaiari, garai hartan bidaiari esate zitzaien, 1700 da pikon, pentsa noan juten gehan, gaur egun antropologo esango genduke, baina bidaiari batek egin zuen, horietako bidai batian, nunbaiten arkitu zuen,
ez naiz gotzen nuntzan, zehatz-mehatz, esplikazio hori. Zergatik ezurraren parienteak eta zergatik haragiaren parienteak nondikan zetorren. Da, ari esker eta txurroz, pentsa, ari film batetik nola etorri zaigun, arek bidaia espazio, piramendi horrek espazuen bidaia egin garai hartan, pues ez genduke jakingo nondikan zetorren. Bueno, italiar batzan, desideri izenegoa. Horra agertzen dira, gure hizkuntzan ere garai haietatik eta teoria haietatik alako fosilak, ez, Juan Ignacio? Bai, bi dauzkagu. Pixka bat pentsatuta, euskeraz daukagun sanidetasun izendegian, zeo zertan danok bat baldin bagatoz, ez da erresa, da, ez dakigu hitza edo atzizkiak senidetasuna adierazten dula, ez da? Arre ba, ne ba, eu ba, aur ba, aiz ba, ize ba, osa ba, ba horrek senidetasuna adierazten dula, ez da? Bueno, aintzat hartzen badugu, ba, senide esan nahi dula, eta pixka bat pentsatuta, hortxe topo egiten dugu, giarra bakin. Eta giarrea, gutzako da, bai, gaur egun, giarrea da, ez dakit muskuloa. Bai, muskuloa edo. Baina, haragiarekin aspaldi lotuta. Giarreak gume ginean, giarra eskatzen gendun zeari. Bai, hain garizkoa. Harakinari, esaten du, haragia saldarako eskatu, eta giarra, koipei gabe, haragia. Bueno, horra hor, nun daukagun euskeran, baita ere, beste hainbat tokitan azaldudan, haragiaren parienteak esateko modua, giarra bat. Eta gainea, balio du adierazteko, ez zehatz-mehatz paleolitikoan bezala, baina nahiko gertu. Paleolitikoan giarra bat izango lirateke gizonezko batentzako bere emaztearen aldeko pariente guztiak. Bueno, paleolitikoan esan dugu, bi ardatz horietan zatitzen dela, gaur egun ez daukagu hori. Eta orduan, adaptatu da, eta hitzak balio du esateko, bai gizonaren ikuspuntutik, bai emaztearen ikuspuntutik. Paleolitikoan izango litzake gizonaren ikuspunturako bakarrik. Baina azkenian dago, hitza esan nahi berarekin, hitz bera, giarra ba, azkenian da, haragiaren parientea, eta esan nahi du, orduan bezala, famili politikoa, nola bai. Norbaiti horrentxe burua kea dariola. Ari balin bada, gure gaur egongo hizkuntzan adibide garbienak ama ginarreba eta aita ginarreba, hortik... Guk horrela erabiltzen dugu, baina giarrabak modu generikoan erabiltzen da. Aita ginarreba eta ama ginarreba bikotea izendatzeko. Giarrabak, esatea, nie giarrabak. Eta hortik askotan hizkuntzaren logika bilatu nahian zergatik arrebak, ez? Nire emaztearen aitean nola daba aita arreba eta hor galdu egiten ara, ez? Askotan galdetu dio nire uruari hori. Errepasatzen badugu pixka bat, euskal linguista edo baskologo edo azkeneko 200 urtetan izan dianak, salbuespen bat edo beste, gero aiketeko dugu, baina gehienak hortxe kakotuta enreatuta gehatu dira. Ze de montre pintatzeoten du arrebak giarrebaren izenean. Eta ze senidetasun harreman arraroa zegoen honen atzean. Bueno, pues ez zegoen ezer. Ez dago arreba, dago giarra. Arreba izan beharrean giarretik. Giarra, ba. Ez dago arreba. Hor, Aizkibel, eta entzun duzuen Aizkibel bada, Azkoitiko udal liburutegiaren izena da, Azkoitiko filologo bat zen, edo askologo garai hartan, eta arek bai esaten du, zatitzen du hitza behar dan bezala, 19. mendean, Zatu, giarra ba. Baina, karo, Levi Strauss hendik netzuen ezagutzen, jaio gabe zegoen artean, eta orduan esatezun, hau izango da, giarrebekin, haragia jatezutelako, edo festaren bat itxezutelako, edo harek usai hartu zion, hitzari bai, hitza egoki zeatu zuen, baina, beste esan nahi batekin. Bai, ezin jakin. Nor pentsatuko luke, olako teoria, olako kategoriak, aldez aurretik ez baduzu ezagutzen, burua etzaizu horrean joaten, ez da, inondik gane, ez da. Bueno, hauek danak, oantxe aiatu dut Levi Strauss, hauek danak ez ditundik esaten, hauek danak Levi Straussek esaten ditu, eta, bueno,
ezagutuko duzu, noski, Bai. da pertsona bat ezaguna bezain ez irakurria. Baina, esan nahi dut, bere prestigioari eta dagokio. Akaso horri gehitu beharko genioke ez eztabaidatua. Eztabaidatu ere gutxik eztabaidatuko zuten Levi Straussek proposaturikoa, ez? Bueno, gaur sartzen ari gian arlo hau, aspaldiko senidetasun harremanak eta ezkontza arauak, eta da, oso kuriosoa da arlo bat oso garatua, oso ondo ezagutzen dana, Levi Straussi esker, eta nik ez dakit zergatik, baina erabat batere gizarteratu ez den zerbait. Nik ez dakit edo paleolitikokoa delako, irutze zaigulako, ez daukela inolako utilidaderik edo probetxurik guretzako, edo baita ere, hain borobilduta eta utzi zuelako arloa gizon honek, ez da? Batzutan nik uste zientziaren, letratan benipin, aurrera bideak etortzen direla maisu zarrari egurra ematetik. Beti, horrela etortzen da. Estimulurik handian hori dela, orduan, tarteka maisu zar bat tokatzen danean, hain handia, dana perfecto, eta hain lotuta utzi duena. Pentsaturik gabe, dana lotuta, borobilduta utzi duena. Esan berreko guztia. Aztu egite zaio, besterik gabe, ez da? Eta, bueno, nik uste kasu hontan, gero, haien izango dugu denbora komentatzeko, baina hor dago ezagutza zorro bat, zaku handi bat, oso probetxugarria, ondorio asko dauzkena gaurko gure gizarteak hor, eta bate ezaguna ez dena. Hala ere, senidetasunaren inguruan asko eta ondo idatzi du Juan Ignacio Artxuagak, hor badira hainbat artikulo Aunamendi Eusko Entziklopedian, eta, bueno, senidetasunaren inguruan, zure azken liburuan, Juan Ignacio hitz egiten duzu, Ileia eta balioen bestelako historia laburra, eta horren irakasgaien aplikazioak gaurko gizartean Pamela Etxeak argitaratu zuen, ez da, 2018an? Historia laburra eta titulo luzea. Titulo luzea, bai. Bueno, lerroburu eta azpititulo. Ideia eta balioen bestelako historia laburra. Eta horren irakasgaien aplikazioa gaurko gizartean onartu behar dut nik, borroka egin nuela liburunekin. Eta borroka hortan liburu atera zaila garaie, baina, bueno, iritsi ginen alako bake prozesu batera biok. Batzutan pasatzea alda, adibidez, ontara gerturatu nahi duen jendea, agian zenbait ez idatzi izaten diela oso tekniko, edo oso, nola esango nuke, bitxin bat ez astunak zentzu honenean, baina batzutan oso teknikoak izaten direnean, agian gizarteratze prozesu hori eten egiten da, edo ez da hainbesteko jariotasuna ematen, ez? Bi aldeen aldetik. Lotza pixkat ematen dituen esan behar dedanak, baina ni rollisten oso kontrakoa. Oso kontrakoa naiz. Bai, horretik esaten banekin lotzatuko nizala. Oso kontrakoa naiz, eta irakortzen ditudanean hainbat jenderen liburuak eta asarretu egiten naiz. Askotan gertatzen dalako bate komplikaziorik ez duen gauza oso modu zailean esplikatzea. Eta nahi gustatzen zait, zientziatatik ikasita, gauza zailak modu erresean esplikatzea, edo benipin hortan saiatzea. Asko saiatzen naiz, horretik esaten dut, lotxatu egingo nitzala. Ni asko saiatzen naiz gauza zailak modu errezean esplikatzen. Ez dakitzen batean lortzen dudan. Hemen lortzen duzu, bigarren kafean, benetan. Hemen benetan lortzen duzu. Liburuan, baita ere, egia da, gauzak ulertzen dira, baina borrokatxoa dago hor, ez da. A ber, senidetasun harremanen kontu hau, oso komplikatua da, txorrakeri bat ematen du, senidetasun harremana danak ezautzen ditu, ez da, aita, ama, umea, laba, osaba, izeba, baina senidetasun harremanen arlo hori oso bereziat, oso komplikatua da, paleolitoan, ez orain, paleolitoan. Baina, bai, Orain gauzak aldatzen da, ez? Aniztasun gehiago dugu. Eta batez ere, liburu horrek daukan problema da, aurreneko atala da senidetasun harremani buruzkoa. Eta orduan, hortik aurrea, hoi pasata gero. Karo, horra ataskatze batzea. Bai. Zailena dago hasieran. Bai. Gero liburuak bide erresagoak, bide txurrak proposatzen ditu, baina hasieran. Baina ondo dago. Bai. Hasieran kentzezu, zaiena, eta gero... Askotan gomendatu du liburua, eta hemen daukan, norbaitek nahi baduzu, utziko dizuet, baina, bueno, ez da... Zena guk irakurtza eta gero zuri laburpen egitea, oze? Izu nik irakurri dudala dagoeneko, aspaldi irakurri nuen, eta tarteka berri irakurri ditut pasarteak oztata, baina
baina nahi balin duzu utziko dizuet. Bueno, eta norbaitek interesik balu, ideia eta balien bestelako historia laburra, Pamiela Etxeak argitaratu zuen, ez dakit oraintxe izango duten, baina bigarren kafean oso liburu elkartruke zalea gara, inorke nahiko balu, bigarren kafetik helaraziko genizuke alea hobintzat, eta hori bai, gero bueltan. Gero bueltan, favorez. Nik badutola kuriosidadea, eta ontaz egiala ez, familiak, eta nola osatzen ziren, eta ezkontzak lehen aipatu dituzu. Ezkontzeak nola ziren paleolitikoan, nola ematen ziren, zer suposatzen zuten? Bueno, aurrena falta zait, esplikatzea, hau zergatik handan paleolitikokoa, usaiak eta zeak eta ikusi ditugu, baina pixatu, zuritu beharra dago, ezta? Bueno, batetik gizarte antolaketa hori paleolitikoan ematen da. Zergatik dakigu hori, paleolitikoan bizi den jendea, 20. mendean, 19. mendean, antropologok bisitatzea joan diranean, guztietan, kezka nagusia, jateaz aparte, kezka nagusia da, gizartea nola antolatu. Talde txikiak dira, oreka zail batean bizi dianak, orduan, aurreneko obligazioa da irautea. Irautea talde bezala. Eta guztietan, familia nola antolatu eta ezkontzak nola antolatu da gai politikoa, lehen esan dugu, familia eta gizartean nahastu egiten diala. Bueno, gizarte antolaketa hau, senidetzaren antolaketa eta ezkontza arauak die gizarte paleolitikoaren politika. Beraz, oso gai importantea da. Bizirauteko erramienta. Eta hori da kezka nagusia. Toki guztietan unibertsala da, argitzen da, nola antelatzen dugu senidetza, ze ezkontza arauak jartzen ditugun, iraupena aseguratzeko, ezta? Hori batetik. Baina gero harrigarriena da zen mapa azaltze zaigun. Bakizu edozein gai aztertzen duzunean, ez bakarrik antropologia aldetik, baita genetika aldetik, edozein aldetik, azkenian egiten duzuna da agerkariak mapa batean jarri. Pintatzen dituzu puntu batzu, zuri agertze zaizuna, eta gero mapa hori ikusita esatezu, bueno, eta hau zekin ezkontzen da. Nik aurretik handakidana arkeologiatik, edo historiatik, edo hau ze garaikin, ze kulturakin, zerekin ezkontzen da hau, ezta? Bale, ze mapa ateratzen zaigu ezurre eta aragilaren teoriak, ze mapa ematen digu? Hori da paleolitikora eramaten gaituena zalantzarik gabe, ezta? Astronomian bezala, bakizu zenbat eta urrutigo begiratu, ordun eta atzerago egiten ari garela denboran, ezta? Hemen antzeko zerbait gertatzen zaigu. Hemen daukagu, Euskal Herriko agerkaria, Ginarrebarena, bestea, gero esango dugu, gero salto bat egiten dugu Europa osoan utxune bat, eta juten gea Kazajstan, Turmenistan inguru hortara. Gero Tibetea, gero Indiako Himalaiara, eta bukatzen dugu Siberiako Pazifikoko kostan, Korearen gainean Sahalingo penintsulan. Ostia. Hoxek duken denak buruan. Ze mapada hori. Bueno, pues hori da mapa. Horrek ze erakusten dugu. Euskaldunak Siberiarrekin lotura daukagula, ez. Horrek erakusten digu Euskaldunak movida horretan sartuta egon ginela. Alegia, hau da, gero esplikatuko dugu, denbora ematen badigu, hau da, munduaren historian izan den aurreneko iraultza. Senidetasun harreman eta ezkontza arau aldaketa bat. Ordu arte etzen horrelakoa. Ezurre eta haragiaren teoriak esplikatzen duen sistema hori, da sistema iraultzaile bat bere garaian. Eta iraultza hori, pixkana oso probetxugarria zelako jendearentzat pixkana zabaldu egintzen. Horregatik aurkitzen dugu hainbeste tokitan eta beren artean zerikusirik ez duten herrien artean. Gure arbasoak ere hori da hortan egon ziren. Eta olako mapa ikusita, pentsa dezakezue oso aspaldikoa dela, batetik. Besteak beste tartean daudelako nekazaritzen inoiz jardun ez duten herriak tartean. Orduan, ez da neolitikoa. Gainera esplikatuko dugu, neolitikoan ez du bate interesik honek. Sozialki ez du inungo probetxurik, ez du inungo onurarik.
Baina bain konturatzen naiz, aztu intzaigula, bigarren fosila esplikatzen. Hizkuntzan dugun bigarren fosila bat iarre batik edo azaldu dugu. Hori da. Bigarren fosila da, haurdun zaudela esateko euskeraz daukagun oso modu polit eta ez ezagun xamarra. Haurdun zaudela esateko, esaten da oraindik hainbat tokitan, esur berriak ditut. Haurdun nago esateko, esur berriak ditut. Edo, bestengatik hasi ari bazara, pues, halako haua esur berritu eginda. Zederra iruditzen zaidan. Esur berritu. Zer esan nahi du gizon batek esurrak, umearen esurrak, esur esaten da, diminutiboan. Esurrak jarri dizkiola, bere erraietan esurrak daramaizkila, eta orain, teoria horren arabera, berak odola eta giarra estaliko ditu esur horiek. Oraindik euskeraz, esur berritu esaten da, noski, esaten dutenak ez dute teoria hau ezagutzen, hain aspaldikoa delako. Baina, hortxe gehatu zaigu fosila. Eta da, paleolitikoarekin konektatzen gaituen zerbait. Hori esaten dugunero, ari gara oain dela 40.000 urteko siniste bat errepikatzen. Sintonia ezin magikoago bat. Bai, edarra. Ni galdetu nuen kuadrillan, eta batek ala esan zidan, esatzun, ezur txikik barrun ditula ordun zegoela esateko haitu nion amona bati. Beraz, erabiltzen da, Goierrin, adibidez, bada gune bat, ez? Bereziki hitzao erabili dena, zergatik hori? Bueno, zergatik gatu da, Goierrin beste aldetik, Goierri oso konservadorea izan da. Aizu, Goierritarra naiz, egilatza. Oso konservadorea izan da, esan nahi baita mitologian, eta marinen kontuak, eta gentilenak, eta Goierri aldortatik gordailu ikaragarrita izan da, ez da? Agian, orain ni badakit, esan didazue, beste tokitatik ere etorri dirala, Goierritik kanpo ere, baina ez dakigu. Bai, baina hemen mungia ingurutik, zehaztu digute, mungia ingurutik. Hori ere nahiko gordailua da. Bai, eta asko bilbotarrak, kuadrillan galdetu zuen lagun honek, kuadrillan bilbotarrak dira noski, gero bilbotarroiek senideak edo gurasoak atxona monak ziurren iba Bizkaiako beste herri batutakoak, baina Gernika, mungia, inguruetan edo etxurberritu kontzeptu hori ere, haute zegoen, eta bai, onartu xamar, eta hartzen zuten aintzat, aurdun egotearen sinonimo modura, baina baita erditzearen sinonimo bezala. Baina erditu berritan bakarrik erabiltzen omen zuten. Ez dakit. Erditzearenak gero bakizu, aspaldiko hitzetan, egotan dira alako lerratzeak, esan nahi aldetik. Igual, animatu dezakegu, ez? Erditzearekin ez du, hori da gerora etorritako zerbait. Berez da aurreneko, aurdun geratzea dena. Eta ikerketa ere egin dugu hitza bera agertzen da Jainkoaz Galdezka 40 euskal idazleen erantzunak liburuan, Jose Arregiren liburuan, ezin izan du zehaztu ze idazlek, hor asko hartzen dute parte, Laura Mintegi, Peio Otxotekok, Txomin Peienek, Xabier Lete, Koldo Izagirre, Juan Cruz Igerabide, Itxaro Bordak, Jean-Louis Davantek, baina liburuan agertzen da, zatitxo bat, zehaztuko dugu, akaso beste baterako, baina bertan barrafoa horrelaxea amaitzen da, eta behar bada horrexegatik jo du ere guregana Josek Jainkoa berritu nahien, metafora guztien ama ernaldu, eta esur berritu nahien. Alaxe dio, eta hori ere, hor dago, gure literaturan hitza agertzen da behintzate kasu horretan. Orotarikoan ere azaltzen da. Agian esaten komentatu nahi nuen. Akaso, entzuleak edo norbaitek honen inguruko berririk izango balu, eta informazio hori gero guk ere jaso dezakegula hemen, ez da? Bigarren kafean, eta berriz berpiztu, ez? Erabilera, eta ezagutza honen inguruan. Beraz, norbait animatzen bada, badakizue idatzi guzue, eta guk jasoko ditugu. Goiurik esango dizue, bigarren kafeko WhatsApp zenbakia. Bale, 6 sortzi Arrapatu indeu. 6-8-8-7-2-5-4-4 telefonoan, hortxe duzue gurekin harremanetan jartzeko aukera, WhatsApp bitartez, eta noski sare sozialen bitartez ere, zuzeneko streamingean idazteko aukera baduzue, baita, edozein egunetan gure Instagram, Twitter, YouTube, edo danako kontuetatik
Twitch bitartez ere idazteko Baita. aukera baduzue, eta kontatu guzue, zer dakizuen, zuek, exur berri Twitch horren inguruan, edo horren erabileraren inguruan, zuen ingurukoek, helduek edo erabiltzen ote duten, eta guk bilduko dugu, eta Juan Ignacio izango dio, Juan Ignacio, hau ere jakin dugu, hau gehiago dakiu. Aizu, bani hasiko naiz esaten, Itz oso politia iruditu zait. Bai, hori esan ez zuen, erabilera sustatzeare politi izango litzateke, Bai. ez? Hemendik aurrera aurdun esan beharrean, Bai. noiz behinka ere, ez? Exur txikiak ditut, edo exur berritu da, edo, Bai. ez? Ederra da. Politia da. Bueno, saiatuko gara, hau berreskuratzen. Egunero, akase egin marko egunuke exur berritzearen inguruko sekziotxo bat. Nor exur berritu da gaur. Efemeridetan, nor jaio, nor hil, nor kaleratu zuen alako edo bestelako diska, gaurko egunez exur berritu zen, hori iztu guain zehazkak iten, baina... Politxe da, erabiliko dugu. Bai, eta hasiko naiz baita igual erabiltzen, nik dauzkat lengusu eta lengusina asko, bai aman aldetik eta bai aitan aldetik. Orduan igual hasiko naiz, bai zurrezko lengusuk eta arabizko lengusuk, esaten. Uixe. Desberdin. Bai. Ja, aitatu dezula, lengusu maileguz hartutako hitza da. Lehen kusu, kusia, frantsesez, kusen, eta lehen primo. Hermanotik lehen gusu. Zergatik, oso erresa. Hitz bi aldetarako balio duten hitzak euskerak ez zituen. Pentsatu behar dugu euskeraren izendegila, senidetasun izendegila, oso bestelakoa zen senidetasun batentzako asmatu zala. Orduan, hor igurtziak eta zea daude. Ez du ondo ematen. Orduan, egin da egokitu. Ze pasatzen da lengusukin, ze pasatzen da koñatakin, oidanak kanpotikan ekarri behar izan ditugu hitzak. Zergatik, garai baten etzegoela, lengusu kategoria etzegoen. Batzuk ziren ezkontideak eta beste batzuk ziren anai arrebak. Lengusuen ze horren barruan. Orduan, sortu danean, senidetasun berri bat, senidetasun antolatzeko beste modu bat, beste kategoria batzuk, etzegoen hortan hitzak hartu behar izan ditugu, eta hortxe daude. Konstatazio polita hori da. Gu dauzkagun hitzak ez ziren sortu, gu daukagun gaurko senidetasun harremanak deskribatzeko. Hizkuntzaren erabileraren beste alor batzuetan ere gertatzen da. Baina, seguru oso gutxitan pentsatu dugula hortan, edo... Beraz, amaren aldeko lengusuei, eta senide guztiei giarrebak deitzeko aukerare baduzu. Eta bestei, aitaren partezkoi, ezurrezko nola zen? Ez nik usatu zait, ezurrezko lengusuk eta arabizko lengusuk. Bai. Bai, eta milenialagoa da, hori. Ez que zen, badakizu goiuri ez dela mileniala, ez da? Ja, naiz mileniala. Ez que, zure, zertan adil ba? Mileniala ni baino zarrago dira. Zuzeta zea. Mileniala ni naiz, barkatu. Ni naiz mileniala. Jesus, no eritxe, zu mileniala batzea. Doakotasun erasoak. Bueno, jarri dezagun... Bai, gurean. Nik ez da gidei esan bidai ontan noruntz goazen, edo agurtu beharrote dugun Juan Ignacio, edo oraindik badu, zerbait kontatzeko. Ezkontzen inguruko agian, ez? Argibide gehiago izango dituzula. Bueno, ja pixka sartzen gea, hain gogorra egin zaian hasierako atal horretan. Musika honekin ere ezkontza dantza egin liteke. Baina, bueno, hola, gauza batzuk labur esateko. Lehen esan dut, iraultza handi bat izan zala. Zergatik? Bueno, lehen aldiz albideratu zuelako gizarte handiagoak egitea. Eta esango izan, nola? Bueno, hau ez da bat ere ulertzen. Esan nahi dut, hau beharko genduke 2 ordu eta arbel bat eta marrazkiak egiteko eta eskemak egiteko, ez da? Baina restrikzio bat sartuta ezkontza arau batean lortu zen gizarte txiki batetik gizarte handi batera pasatzea. Ez gara sartuko detailetan, baina horren garrantzia hori da. Eta gizarte paleolitiko eiztarian talde handiago bat sortu ahal izatea oso importantea izan zen eizarako lurralde handiago bat kontrolatu ahal izateko. Hori izan zen. Hori da gero neolitikoan lur puxka batekin, ua landuz eta jorratuz bizimodu ateratzen duzunean, sentidurik ez daukena. Eta gaur daño iritsi bat gure artean, esan gendun, oso eoskorrak izan zirela, eta nekazari bihurtzen azkenekoak izan zirela, inguru hontan,
Horregatik anagian iritsi zitzaigun. Kuriosidade bezala baitare esan dezakegu, gizakiaren historian zehar, gutxinez neolitikoaraino, eta agian orain dela milioi bat urte hasita, intzestoa saiesteko ezkontza arau nagusia izan dela lehengusu batekin ezkontzea. Gure, gizateriaren euneko 80, gure arbaso guztiak horrela ezkondu dira. Bueno, hori kuriosidadeak. Beno, honako edo alako esur berritu dela esaten dugunero aurdun geratu dela adierazteko, duela 40.000 urteko sinesteekin eta mundu aldatu zuen Juan Ignacio Artxagak erakutsi digun lehen iraultza ideologiko horrekin egiten du bat, eta hori Mariren kontuak baino asko zarrago, omen da? Dudarik ez, Mari, etorri bat, jada hoien aldean. Juan Ignacio Artxaga, ehiztariak aipatu dituzu, eta orain pendiente badugu, datorrenerako Andeetako ikerketa hura, non emakumezko ugari agertu ziren eizean, eta horrek... Azkeneko gauza. Bai. Bete sorpresan bat, bota. Ezkontza arau aldaketa honekin, eta gizarte handiago bat sortzea eragiten duen honekin batera, eta batera alabeharrez sortzen da, garai berekoak dira, eta enbor berekoak dira, esate baterako karmaren teoriak, eta berdintasuna eta etikaren inguruan eraikitzea gizartea. Luze joko liguke hau dena zergatik nola den esplikatzea, baina arren sinistu idazue horrela da. Kalabaza jaizkora sartu dio, Juan Ignacio, la fabla. Beti usten digu horrez, egitez, gehiago nahi horrekin. Boren bai, Juan Ignacio Artxaga, mila esker, eta urrengoan, helduko diogu honi besteari hau gai pila dauzkaguna orain dik. Ze ondo, eta zenba gozatzen dugun zurekin. Eskerrik asko, horrena. Zuri. Mila esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zaro, Durangoko azoka gertu da, atzera zenbaketa martxan bigarren kafean adia izango gara 17 egun, Durangoko azokako bertsio, berezi ontarako. Ez dakite esne beltzak batuen proiekturik aurten bertan aurkezteko, edo geldo xamarre ote diren? Gu nahiko lasai gabiltza, orain uste eta hasiko gehala ensaiatzen, ze badaukagu horti prestatzeko, baina Xabik bai liburua. Xabi abenduan gurean izango da akustikoan, eta badakit oiane gure lankidearekin kulturan ere izatekoa dela, izan dela, aste honetan uste izatekoa zela, tekitxaren inguruko liburu berri horrekin, liburu diska, Kristine Solanorekin, bere eizparekin, arrebarekin. Bai, izango ditugu gurean. Helduko zaitut, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurka
Ukituko nauzu hemen, izango naiz hemen. Bizi nahi du libre, bizi nahi du libre, bizi nahi du libre. Bizi nahi du libre, bizi nahi du libre, bizi nahi dut libre. Ba, Limones en invierno ere izango da, Durangoko azokan Bai. asko salduko den disketako bat. Baina ni ikusi gabe, sentitzen dut Ez da gauza bere izango, bai. Ai, lastima, eskerrak hemen zaituzten. Kontatu bizet sekretu bat? Jakina. Sinatu izan ditut diskak. Ez. Izarron sinadurekin. Benetan? Serio? Ni izarro izan gabe, noski. Ez dakit hau kontatzerik bazego. Ilundago mundua eta guri esigoaz sorterritik deserrira. Ilundago mundua eta guri zuzen. Baina hori matizatu inbarra. Etorri eta zu izaro baizinean jendeak eskatu sinatzeko? Ez dugu hemen jarraituko. Bai, bueno. Igual hobeda ez jakitea dena. Ez, baina esan beharra daukat, disko hoie jaso zituzenak, zekitela nien itzala izaro, Beraien seme-alabek, ez. Baina gurasoek, bai, gerturatu zitzaizkiten, behin baino gehiotan, estandea, eta, izaro begoten da, baino, bazkaldu, eta horako gauzak ere... Inbaritu. Bai, pertsona izaten jarratzen. Ordu, guardian, nioten naiz hor, 24 ordu, zen nien naiz pertsona. Zuk ez bazkaltzen? Zuez. Bena baitzen zaio, ez da pertsona. Ez, beha dakarri matxa jaten ditu. Bata bestean atzetik. Eta orduan, lehenengo aldia izan zen, ama bat etorri zen, esan ez diskoa nahi nun, eta sinatuta, eta alabak eskatu dit, mesedez sinatuta, beha etxean gehatu da ikasten. Azterketak dauzka, eta etxean gehatu ikasten, eta diskoa emate baiot, sinatu gabe, haze disgustoa. Orduan, zuk sinatze bazu, izaro izango bat sinatezela, nire alaba ez da, enteatuko. Hori da white lies ekspresioa bezala. White lies ingeles ez da gezur txiki bat. Gezur txiki bat. Hori da. Ze ingeles hizkuntzaren Badakigu jakituria sakona daukazu. Horrela da. Bai. Egon ematen itzen marko genuke Durangoko azokan ligatzen danaz eta ligatzen ez danaz. Zuek asko ligatu duzu, Oinik adina jakita litzateke. Badakit jendeak asko ligatzen duela. Hortik aurrerakoa. Esne Beltzaren Esna albumetik, sorterritik kantuan, zera, bere abeslaritako bat gurekin dugulako. Marcos Estebanek baditu erpin ugari, erpini, horti dator ez da. Baina gauza askotatik helduta ere, gurean kantuak egitera dator, baina uste dut aipatu behar dugula, Marcos Esteban, aipatuko genuen inoiz, sukaldaria dela, sukaldari trebea, Euskal Herriko bokadillo onenaren sari eman genizaioke goiuri? Bai! Nik ez dut probatu. Eta pini izen hau bokadilloak. Serio? Pini izeno? Bai. Osa, pini bat eskatu barra duke. Bai, eta egiten du con pimientos. Venga, gauza zerita zitzen dugu. Venga, eman horret.
Bueno, ze muzamakizu egoera hau, beste beste? Bueno, ba izan da oso horra, danak kudeatzeko, baina egia esan nik uste ja preseun dela. Orduan, nola ez dut asko lorik egiten, beti daukat denbora, berriro beste buelta bat emateko nire munduari. Eta egia esan, asko lan egiten ari gera, herriak ere ikaragarri laguntzen du, eta momentuz egoera salbatzen ari gera, eta aurrera egiten ari gera daukagunarekin, ez? Ekipo hona dakat, ere, nire atzian, eta moldatzen ari gera egoerara. Orduan esan beharko nuke, ondo gaudela, daukagunarekin eta dagoen egoerarekin, egia da ez dela erretxa hola lan egitea, eta tokatzen zaigula, beste gauza asko eta beste gauza asko kudeatzea, normalen egiten dituguna baino, ondo ari gera. Eta hori, kriston laguntza daukagu, herritikan etortzen zaigu laguntza asko, eta... Oazen promoa ondo itea. Hori da. Dai. Inbarde? Ondari zara, Juri. Hori da, Alkizako herri ostatuak, etxera eramateko, platerak eta bokadioak, eta postrea. Eta Alkizako herri ostatuan gertatzen den guztiaren edo askoren atzean, Marcos Esteban dago, goi mailako sukaldaria, sukaldaritza ikaragarria da esatzeko aukera zegoen bertan, eta orain etxean da esatzeko aukera dago. Hoi da, orduan sartze bazate adibidez, Instagramen, badaukate horrizteka bat, eta hor daukate, etxea emateko menua, eta karta guztia, eta denetarik. Eta hor etxerako janaria egiteaz aparte egiten ari gera, etxera eramateko janaria, baina bai pasteurizatuta eta bai kongeladorean eukitzeko, 1000 kroketa erosina dituenak. Gero, ez dakit, Gabonetan edo... Oso honek bai indula konexio politie. Gabonetarako, orain eskatzen hasi. Hori da. Marcos, sukaldarizaren nik egin barrizizut bi test oso zaiak. Oso zaiak. Bolo da bilo haintxe Twitterren eta sare sozialetan eta batez ere WhatsApp kontutan. Lau jaki ematen dizkizute eta zuk bati uko egin behar diozu. Eta lehenengoa da, baduzu, urdaiazpiko Iberiarra urdaiazpikoa. Baduzu patata tortilla. Baduzu olagarroa eta badituzu kroketak. Lauetatik bat utzi baduzu utzi behar dut, kanpoan. Baina... Bizitza guztirako hori jangabe bat aukeratu behar duzu. Bizitza guztirako. Bai. Erantzunan araberan igual juniko nahi zemendik, A ver, vale, esango dut patata tortilla. Patata tortilla. A ver, nik janari jaki guztiak maite ditut, eta patata tortilla izugarri maite dut. Baina egia esan, 3-4 urtetan, lan egin nun jatetxe baten. Baldago kroketak maitatzen dituenen kanturik, Juri. Bai, ingo deu. Ingo deu? Vale. Beida, ireiona. Nik egingo dut. Ez, egunero egiten ditun 12 patata tortilla. Nazkatuta zaudea. Kokoteaino bukatu zen. Egia da, astero egiten ditu dela 500 edo 600 kroketa. Eta oraindik ez naiz aspertu, baina patata tortillaekin ja pixkat, bueno, utzi halko nuke. Badoa, bigarren testa. Erantzun zuzena. Netzako hau oso erresa zen baina, a ber. Gazta taula edo gaztak. Azeitunak. Brava patatak edo patata minak. Eta laugarren azintzen. Ui. Atze egin genuen, Juri. Ja, baina nola kenduko genuna 3 horien arten dagoen, baina nahi Bai, egia da, falta dena etzela ez. Arrautza prejitxu? Ez. Txokolatea? Ez. Irizen naiz. Misión imposible ditzen zaio honi. Venga. Tikitaka. Ba, 3 horien arten nahizu. Ez dala irikitzen, txio bada. Azeitunak. Eta kroketak berrirokoa Poto. Gazta, patata minak, azeitunak edo kroketak. Ez dut gaztarik jaten.
Zer esaten dezu? Programa bukatu da. Arratsalego 5:02 bigarren kafean naiz irratiaren sintonian, ordubeteko isiltasun utziko dugu, gure Arianeko lankide arratsaleko 6 emisioari heltzen dioten bitartean, ez dut onartuko gure saioan, kaferik ez hartzea, tira. Maitena, hori onartu dugu. Bueno, bai. Baina gaztarena hoi pekatu mortala da. Zergatik? Ez zait. Ez dago arrazoiik, baino tira, saiatu. Nere familien, ia inork ez du gaztai jaten, eta ez du goiturarik izan, eta egila da, gero, bai gazta asko erabiltzen dutela sukaldean, eta gazta elementu bezala sukaldean gustatzen zait. Ez dut gazta bakarrik jaten. Ez dut idiazabal zati bat ez dut jaten, baina egiten dut arroz bat ontxokin eta idiazabalakin, eta hori gustatu egiten zait. Baina ez dut gazta bakarrik jaten. Sofistikatua da. Ez dakit ontzat eman dezakegun hori. Ez dakit familia jarraitu dezakezu. Salbatu egin naiz edo oraindik burua moztuko diazu. Zabiltza, mugantzaude. Gertu, bueno. Vale. Bueno, bida, ekartzen diguzuna ondo abesten badiguzu, badakigula baietz. Bueno, edozein kasutan, hau ez zait bapatean pasako, baina saiatuko naiz, ia da, bizitzan ikasi behar dugula, ez, frustrazioari aurre egiten, emozioak ere nola kudeatu. Tolerantzia garatu Dona Pellaniz Nieto bi astetan gurean izan gabe izan dugu, lanpetuta zebilen eta torren hasten izango dugu gurean, baina ni falta motatzen dut, horrelako emozioak nola kudeatu, ja, ez dakit. Bai. Ba, gauzat esango dizuet, niretzat esandako produktuetatik, danak onak, Moxalen kantu bezala. Hau ere izango da, noski Durangoko azoka virtual horretan, ez da gauza bere izango, baina izango da. Marcos Estebanek kantua dakar, politikantuz kantua, edo politikantuz tartearen kantua, eta kantu hori Marcos Alkizako Ostaherri ostatua kudeatzen duen sukaldariak eskaini nahi dio, Alkizako herriari edo horrelako zerbait ulertu du, ez? Bai, bueno, pixkat egoerarekin badijoa, eta nik uste, azkeneko astetan hau tokatu zait, eta ezin nuen gai hori burutik endu, beraz, azkenen hola atera da. Estutu da erlazioa? Aurretik zegoenarekin alderatuta, hau da, egoera bortitz honek, edo muturreko egoera honek lagundu izo indik gehiago Alkizako jendearekin. Bueno, lehendik ere erlazio oso ona izan dugu, baina gila da, lehendabiziko konfinamenduan ere, zegoela jendea behar batzuk zituenak, eta etzan ausartzen ere geistea eta erostera. Orduan nik pixkat hasi nintzen denetik erosten, produktuak herrira ekartzen, bai fruteria, bai arategiko produktuak, eta nik egiten nuen banaketa, ogia banatzen nuen herrian, eta orduan bai, sortu zen erlazio oso estu bat. Nik uste bai elkartu gaituela gehiago, edo jendearekin, normalean ere sukaldean nago beti, eta jendearekin egoteko aukera bat eman dit. Piskat sukaldetik kanpo, beste gauza batzuk egiten. Eta orduan, bai orain piskat, ez dakit, jendearekin eta beste relazio bat daukat. Beste zaintza bat, ez? Bai. Kantuan entzun nahi zaitugu, Marcos, beraz, instrukzioak emango izkizugu, zoaz angolkiraino, bertan dituzu kaskoak eta mikroa, probatuko dugu lasai ezin dugulako hurbildu eta bar, entzuten duzula, ahotsa behar bezala dagoela, eta orduan emango diogu. Honek balio dion Marcos Esteban. Ahotsa pixka gehiago, hor ondo da, ondo? Horek hortan ondo zinake? Bai. Bale, maiazu segundu bat, rever pixka sartuko dugu zure ahotsean, eta berriro jarriko dugu abestia ziratik, ez da? Luzea da introa. Ondo, primera. Marcos Esteban Pini politikantuz, bigarren kafean zuzenean arratsaleko 5:11. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena defendatzeko, gure eskuen artean iesi doan mundu honetan ongeratuko da, da behin eta berriz traba gure lanarentzat daukagun zama gasangaitza. Isildu nahi gaituzte, isolatu zapaldu, baina denak bat gara,
Ta kekitzean begiratzen dut nire barnean, ta zuentzako gogotsu jarraitzen dut lanean, aske egiten nauen herri hontan. Bizi naizelako nahi dizuet eskerrak eman, eskerrik asko alkiza zuen babesagatik, jasotzen dudan itzultzeko ez daukat nahikorik, naiz eta batzutan indarrak motz geratzen zaizkit, elkarrekin gauden bitartean ni nago bizirik. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena, defendatzeko gure eskuen artean, iesi doan mundu honetan. Bat gara, musika da gure taupa da gure armada, borroka eta minen isla da gugana. Eldu dena bazterrak nastera ederra da, ordena gaiun gordetak garraitzea, jainko bizidunen mendean kaioak gara. Gizartearen epaile, kritikatzaien plaga sortzaile izendatzen diren euli hilara. Zaborra besterik ez dakarte mundura, zaunkaka ez ereraiki ez eta azpilokoetan beti zabiltzate marmarka, bihotza eskutan oiu besterik ez gara, antitasunean galtzen den aizearen kanta, lurralde galduetan bilatzen dut arnasa, bidean aurkitutako anaien artean, hauek ditut familia eta iraina ez da kolasa, gizaki guztien nahi ez da bakean bizitzea. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena, defendatzeko gure eskuen artean, iesi doan mundu honetan non geratuko da. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena, defendatzeko gure eskuen artean, iesi doan mundu honetan non geratuko da. Marcos Esteban Piniren kantua, bigarren kafean, Marcos erreberrak enduko dizut agurtzeko behintzat, eta askar agortu hartzitugu, baino... Bibaztu eta bibalkiza. Gorazu. Ieu! Berdet, berriro... Kroketak egitera. Kroketak gaurkoz bukatu ditut. 157 kroketa, eta orain paperak egitea. Zu lasai ekarri, urrengo batean. Lasai ekarri. Aste artean. Marcos Esteban, mila esker, placer bat. Mila esker. Aster arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.